Aukeratu osasuntsu jatea. Zu irabazle! Sator txiki! Zer nahi duzu, asto txiki? Ze iruditzen harrapaketan jolasten bagara. Ni hasiko naiz. Ez dut nahi. Atxeden hartzen ari naiz. Atxeden hartzen? Bai, nekatuta nago eta atxeden pixka bat behar dut. Baina atxeden gauez hartzen da, sator txiki. Eta nire begiek gezurrik esaten ez badidate, oraindik ez da gaua, Asto txiki, atxeden ez da gauez bakarrik hartzen. Ba, ez dut ulertzen. Zer da ulertzen ez duzuna? Gauez, hainbeste ordulo egiten badugu, hainbesteko atxedena hartzen badugu, zer dela eta hartu behar dugu atxeden egunean zehar ere. Entzun, gauez lo egitea derrigorrezkoa da. Horrela hurrengo goizean indarrez bete eta esnatzen gara. Baina goizean goiz gauzak egiten hasi, eta lotarak ordu heldu bitartean ez badugu atxedenik hartzen, gorputza oso nekatuta egoten da. Eta ze ordu da ba ona egunean zehar atxeden hartzeko? Edo zein, gorputzak agintzen du hori. Nekean abaritzen duzunean, gelditu eseri edo etzan, eta hartu atxeden. Eta lo egin behar da? Ez da derrigorrezkoa. Batzuek paskalostean hartzen dute atxeden, eta bai, lokuluska egiten dute, 10-15 minutu edo, baina ez da derrigorrezkoa. Ba badakizu zer? Hainbeste asalpen entzun eta gero, nik ere atxeden hartu behar dudala. Aukeratu osasuntsu jatea. Zu irabazle!